Kaixo, atzoko udal bilkuraren laburpentsoa egin nahi dizuegu, bai? Komentatzea, azkenengo 3 gertatu den bezala, udal bilkura hau eduki gabekoa izan zala. Beraiek ekarri zutena izan zen lehenengo udal bilkuraren akta, EH Bilduren proposamen bat, Eudelek urtero egiten duen soldata igoera, eta gero 2 adierazpen, gaztetxeak egindako 2 protesta simbolikoen aurrerako salaketa bat. Horren aurrean argi ikusten dugu, inoiz ez dakartela lan egiteko ez dago ez planik, ez dago ez ordenantzarik, ez akordiorik, ez bape. Eta normalean bilatzen dutena beti da polemika antzuak, desbideratzeko benetan lanera ez datozela udal bilkuretara. Horren aurrean EH Bilduk proposamen desberdinak egin ziren, baina batez be komentatu genien arazoa, daukagun arazoa, zikintasuna, herriaren zikintasuna. Eta pizkatxo bat aztertu dugu eta enteratu gara, enpresa berria sartu denetik, 20 egun egon direzala langileak erratza eta rekogedore gabe. Eta hori komentatu genien, esateko mesedez enpresari deitu, eta esan kontratua ez dela betetzen. Honi irtenbide bat eman behar diozuela.